Udalegea errealitate izateko gutxiago falta da. Gaur Eusko Jaurlaritzak proiektua onartu du, beraz, zabalik dago testua Eusko Legebiltzarrera eramango duen bidea. Gobernuak idatzitako testuak argitasun handiagoa eman nahi du kompetentzien alorrean, gai zehatz batean eskuduntza norena den erabakitzeko, eta udalek eduki dezaketen eskuduntza maila zehazteko. Inoiz baino aukera hobeagoa daukagu udal legea onartzeko. Honako hau testu modernoa eta municipalista da. Eudelen ekarpen gehiena jasotzen ditu, udalen adin nagusian sinesten du. Alderdei guztiek duten erantzukizuna bere gain har dezatzen espero du. Ezin ditugu proiektu honek irekitzen dituen itxaropenei huts egin berriz. Ikasturte berriari hasiera eman dion Gobernu Kontseiluak hainbat helburu ezarri ditu. Lehena, ezker abertzaleak etaren desagerpena exigitzea terrorismoa behingoz amaitzeko. Demokraziak aukera berri bat eman die orain arte gure sistematik kanpo egon direnei. Haiei dagokie orain aurrera pausoa garbiak ematea. Beraiek mugitu behar dira behingoz Euskadin elkarbizitza demokratikoa ezar dadin. Lehendakariak aipatutako beste helburu batzuen artean, instituzioen arteko akordioak lortzea Euskal Fiskalitate Berria aurrera eramateko.